Islama erlijio bat da. 7. mendean Arabian sortu zen. Musulmanak dira haren jarraitzaileak. Bere liburua Korana da. Ala beraien jainkoa, eta Mahoma profeta. Mahoma buruzagi politikoa eta erlijiosoa izan zen. 5 betebehar dituzte. Lehena fede aitortza. Bigarrena otoitza. Egunean 5 aldiz Mekara begira egiten dute. Hirugarrena baraualdia. Ramadan hilabetean. Eguzkia irtetzen denetik sartu arte, ezin dute ez edan, ez jan, ez erre. Laugarrena limosna. Txiroei, pobrei, limosna ematea eta behartzunekin partekatzea. Eta 5. Erromesaldia. Musulman guztiok Mekara joan behar du. Bizitzan behin gutxienez. Islamiar zibilizazioaren edapenik handiena 8. mendean eman zen. Arabia peninsulatik hasita, ingurutik zabalduz, eta Afrikako iparraldean eta Iberiar peninsula zati handi batean kokatuz. Politika teokratikoa zen. Jainkoak zuen ordezkaria kalifa deitu zioten. Mahoma hil eta gero, 632. urtean, kalifak hartu zuten botere politikoa eta erlijiosoa. Ekonomia. Ekonomiaren oinarria merkataritza, nekazaritza eta manufakturak ziren. Gizartea. Gizartea hiritarra zen eta hierarkizatua zegoen. Hiria zen ekonomia, erlijio eta boterearen gunea. Hizkuntza. Arabiera zen hizkuntza ofiziala. Madrasa izeneko eskoletan irakasten zen, Korana liburu moduan erabiliz. Literaturan, narratiba arloan, poesia liburuak, bidai, geografia eta historia liburuak idatzi zituzten. Lanik garrantzitsuena 1000 gau eta bat gehiago izan zen. Bertan ipuin hauek: Aladin eta argiontzi miresgarria, Alibaba eta 40 lapurrak, eta Sinbad marinela. Matematikan, zenbaki sistema hamartarra ezarri zuten. Eta astronomian, iparrorratza eta astrolabioa hobetu zituzten. Teknologi berrietan, papera lortzeko teknikak hobetu zituzten. Medikuntzan, osasunean, medikuntza prebentiboa erabili zuten. Ospitalak eraiki, kirurgia ebakuntzak egin, baita ere entziklopediak eta medikuntza liburuak argitaratu. Artean, musulmanek beste kultura bateko elementuak bereganatu zituzten. Pintura eta eskultura gutxi garatu zuten. Arkitekturan, erlijio eraikinak, meskitak eta madrasak. Eta eraikin zibilak
jauregiak. Dekorazioa barrualdean zaintzen zuten, patioak, lorategiak, iturriak, eta dekorazioan marmola, mosaikoak eta margolanak erabiltzen zituzten. Material aldetik, material pobreak erabiltzen zituzten, buztina, igeltsua edo zura. Miniaturak aipagarri moduan erabiltzen zituzten, kaligrafia, korana eta mota guztietako liburuak irudiztatzeko. Musulmanen egutegiak 12 hilabete ditu, eta aste bakoitzak 7 egun. Bere egutegia hasten da gure 622. urtean, Mahomaren historiarekin lotuta. Arabeak hasieran Arabian jaiotakoak ziren. Geroago, arabiera hitz egiten dutenei deitu zaie arabiar. Hasieran Arabia penintsulan nomadak ziren, geroago sedentarioak bihurtu ziren. Hasieran ez ziren musulmanak. 6. mendean Mahoma jaio egiten zen, Lamekan, eta berarekin sortzen da Islama, eta berez musulmanak. 8. mendean, Afrikako iparraldetik musulmanak Iberiar penintsulan 711. urtean sartzen dira. Iberiar penintsulako lurraldeetan eragina izaten dute. Musulmanen kultura sartu egiten da. Lurraldeari Al-Andalus deitu zioten. Nola izan zen sarrera hau? Bi iritzi daude. Lehen bertsioan esaten dutenak 711. urtean Guadaleteko gudan bisigodoak garaitu zituzten eta 10 urtetan gutxi gorabehera Iberiar penintsulako lurralde gehienak okupatu zituzten, penintsulako iparraldea izan ezik. Eta bigarren bertsioan esaten dutenak musulmanak eta bisigodoak sinesmen aldetik berdintasuna zituztenez, eta horrela ez zen hainbeste konkista izan, baizik eta elkar ulertzea eta elkar konpontzea. Islamismoa horrela errezago zabaldu zen. Bestela konkista moduan ezinezkoa izango zen. Penintsulako iparraldean izan ezik, hau da Asturias, Kantabria eta Baskoien lurrak, musulmanak Iberiar penintsula guztian jokatu ziren. Al-Andalusen hiriburua Kordoba izan zen. Baina 750. urtetik 1482. urtera birkonkista prozesua eman zen. Horrela, 13. mendean, 1212. urtean, Navas de Tolosako gudaren ondoren, musulmanek lur gehiena galdu zuten. 1300. urtean, urte inguruan, bere azken erresuma mantendu zuten. Granada, hiriburu izanik, eta 1482. urtean, azken musulmanak Iberiar penintsulatik kanporatuak izan ziren.